zergatik erabaki, ba, garena, persona garena, jendeok garena, ba, etengabe egiten dugun horrek erabakitzen duelako, edo egiten dugun horrek geu ere egiten gaituelako, ezta? Eta egiten dugun bakoitzean, ekiten dugun bakoitzean erabaki bat hartzen ari garelako. Eta horretarako erabaki hori norberetasunetik eta libre hartzea, norbere burua libre eraikitzea dalako, ezta? Lehen aipatu dut, gauza bat dela nor izatea, eta beste gauza bat dela zer izatea, eta nor izan nahi dudalako, subjektu izan nahi dudalako, eta ez objektu. Hau da, neure buru eta gorputzen jabe izan nahi dudalako, eta ez neu bakarrik, ez neure baitarako bakarrik, baizik eta hori besteekin egiteko. Zer ni naizen hau egiteko besteekin naiz. Ez dago nitasunean bakarrik geratzeri, baizik eta beti gaude besteekin. Ez egiten dugun guztia beti dago besteen bizi praktikekin lotuta. Beraz, erabaki nahi dut ni naizen hau, norri izate hau, ba, buru jabetzatik, gorputz jabetzatik egiteko, eta baita ere buru jabetza eta gorputz jabetza kolektibo horren parte izateko. Eta zertarako erabaki? Ba, hildo horri segika, alik eta ba, nineu eta alik eta gugeu, ba, nolabait, libre, inklusibo, demokratiko, denon, guztion, norberetasunean, bai, norbanakoarenean, bai, taldearenean oinarritua egongo den horren eraikitzaile izateko.